Gaur Laudion egin dugu hau gerra bat da, Piscifactoria ideien laborategiaren lan bat da hau. Antzeslan berezi bat, hausnarketa honekin egia esan, hasi ginen duela ja urtetxo batzuk, gerraren inguruan hitz egin nahi genuen, izan ere, ohartzen ginen eta gaur egun inoiz baino argiago dago, ez da, gero eta gerra gehiago dagoela munduan, gugandik ere gero eta hurbilago, naiz eta normalean herri aberatsetan egiten duguna gerrak beste leku batera joan egitera, baina gerrak ere atejoka ditugu geuk ere bai. Eta horren guztiaren inguruan egin nahi genuen hausnarketa artistiko bat, eta ari horretatik tiraka obra edo pieza ezberdinak sortu ditugu. Azkenean puzzle moduko bat egin dugu gerraren inguruan. Hasieran hau ez da gerra bat sortu genuen, hau ez da gerra bat horretatik hori antzeslan, formatu handiko antzeslan bat da, hortik sortu genuen bunker izeneko pieza txiki bat, eta oraingo honetan hau gerra bat da ere, ari berari tiraka sortutako lan bat da, hain zuzen ere horretaz gerraz hausnartzeko eta publikoa sartzen duena gerra baten barruan, eta bidaia bat egiten dugu publikoarekin batera, izan ere jendeak momentu batzuetan aukeratu behar du, bidegurutze batera iritsiko gara, eta bi aukera emango dizkiogu gerra nondik segitu nahi duten erabaki dezaten, eta horren arabera istorioa aldatu egiten da funtzio batetik beste funtzio batera, eta horixe da gaur hemen egin dugun ikuskizuna. Eta, orain hemendik aurrera gure asmoa da pieza hauek erakustea, hor nik uste dut diptiko polit bat osatuta dagoela, hau ez da gerra bat, eta hau gerra bat da bi obra horien artean, nolabait kuadro osoa osatzen dutenak, eta espero dugu datorren urtean pieza bat zein bestea, orain arte oso gutxi egin ditugu, eta espero dugu aukera izatea herrietatik pieza bi hauek eramateko. Gero baditugu beste proiektutxo batzuk, hor beti ari gara sormen lanean, baina gure helburu nagusia horixe da, gerraren istorio hauekin 2024an herriz herri hausnarketa hau zabaltzea.